Zarauz ez da herri bat. Zarauz konderri bat da. Ia deno bizigara gutxienez, 300.000 euro balio dituen etxeetan. Ia deno daukagu kotxe bat, hipoteka bat, eta termomisa etxean. Zarauz ez da herri bat. Zarauz konderri bat da. Babes ofizialeko etxeetako garajeetatik, Audiak ateratzen direnetik. Telefono kabina ia denak, desagertu zaizkit. Eta hondartzako toldoak ere bai ia. Orain, autokarabanak, rulotak eta pitoak dauzkagu. Alkate bat daukagu txikia eta kabailua. Tama bat itxusia, 31 rotonda, 1124 farola, eta barbara bat, santa. Kiosko bat ere bai, ostra baten formakoa. Malekoi bat itxasoari eusten ez diona. 9.000 etxen, eta horietatik 3.000 omen dute etxeko animaliaren bat. Izan txakurra, izan aitona. Edo tortoka bat. Barren plazare, plaza pilar deitzen dio gure barruko guardia zibile eskutua. Ohoratzeko. Herri euskalduna da, Zarauz bai. Horregatik. Dago okupatuta beti diario asko. Herriko kafete guztietan. De ereduan ez igintuzten baina izan gintezkeenari sarri egi egiten diogu guko estibulako gehiegi inporta armasak. Eta bai, guk ere demokrazia deitzen diogu monarkia honi. Surfak eta gurpilek txoratzen gaituzte. Guain gaina, eskubaloian ez ezik golfean ere jolasten dugu. Eta konturatu zarete? Jendea antipatiko egia da kiroldegian sauna jarri zigutenetik. Eta Carlos Garaikoetxea malekoian gurutzatzen ez dugunetik. Zauztarrak, binan-binan, eskuak patrikan. Zauztarrak, nortasun handiri gabeko. Pukaztarrak. Baserri burua altxatuko baligu emango libuke os... bat ezkerretik eta os... bat eskuidik. Eskudero, rekien bat konposatzen duen bitar.